Gaurkoan gurekin Nagore Arotzena dugu. 32 urteko Lizarrako pelotaria da. Pala munduko txapelduna, trinkete Gipuzkoa mailan txapelketa pare bat ere irabazi zituen, orain 2 alaba ditu eta erretiratu egin da. Gaurkoan gurekin Nagore Arotzena. Kaixo egunon, ongitorriak gaurko asteartetan saiora, gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara. Kaixo Maite, zer prestatu diguzu? Kaixo amigo, Nagore Arotzenari egin diogu entrevista, pilotan aritzen duen neska bat eta orain elkarrizketekin jarriko dizuegu. Egunon Nagore, lehenengo jendea zu ezagutzeko gehiago presentatu pixkat nola hasi zinen pilotan eta zergatik? Oain 32 urte euzke eta pelotan hasi nintzen 8 urtekin nola. Garai hartan neska normala ez nintzen izango seguro asko, kirola asko gustatzen zaiten da hasi nintzen frontoia juten da hortik pelotan pixkanaka eta eskuz ibili nintzen 14-15 urte arte eta gero ia pala pasa nintzen, orain dela 4 urte arte ibili naiz. Gero ja ama izan naiz, eta horti aurrera, oain umekin da oso zaila da, eta ja utzi nuen pelota. Aldezu kontatu zure ibilbidea pilotan, mesedez? Hasi nintzen eskuz 8 urtekin nola, 14 urte arte, hor mutiekin bakarrik jokatu nuen, txapelketa batzuk irabazi nituen, herri arteko eta hola, asko ez. Eta gero pala pasa nintzenen, orduan ezautu nituen mundialak eta munduko txapelketak eta kopak eta bat zeudela, eta entrenatuta aukeratu nituen batzuta joteko, eta irabazitako hundinak esango nuke, 3 urrezko domina euzketela munduko txapelketan bat, munduko kopan beste bat, eta 22 urte zartpiko munduko txapelketan beste bat, eta munduko bi aldiz azpi txapeldun, zilarrezko dominakin, eta azkenekon oso ondo egin, da azkenen brontzezko dominakin gatu ginen, eta gero hortik aparte provintzia mailako, Euskal Herri mailako, olako batzuk bauzket. Eta non jokatzen da pilotan? Hemen esango nuke estatu mailan, Espainia mailan, da Frantzian jokatzeala pelotan, eta gero Hego Amerikan bastante gehiago, Mexiko, Kuba, Argentina, Chile, Uruguay, dena, esango nuke Hego Amerika guztie, bakoitze bere modalitateen hobeto beste batzutan baino, oain egia da nahi duela mundu guztiako modalitate berri bat sortzen, nahi duelako Asia jun, o Txina, badabizte. Baina momentuz behintzat Hego Amerikan, da hemen Espainia eta Frantzia. Eta zure familian zegoen inor pelotan jokatzen duena edo? Egia esan ere familien ez da egon ez pelotari eta ez kirolari hola zeik, baina egia esan ez dakit nondik etorri zitzaiten, herrin bestek ikusiz, mutiak ikusiz, beti gustatu eta hola hasi nintzen. Eta orduan, zu txikitan zinenean, pentsatzen zenuen horrelako zerbaitetan bukatuko zenduela? Ez, ni hasi nintzenen gaina ez nekin gehiago neskaik ibiltzezan, ez pala eta ez ezer, ibiltzen izela mutiekin, da gero ja 13 urtekin nola, beste neska bat ezautu nuen, da esan ziten neskak pala ibiltzeziela, eta konpetitzen segin nahi banun, pala pasa beharko nula, eta orduan hola pala pasa nintzen, da gero ja neska gehiago ezautu nituen, da ezautu nuen mundialak zeudela, eta hola, pixka junda, Hasieran ez nekin ez zer. Eta jokatzen dezunean gradan, entzun dezu komentario matxistarik edo? Ez, bakizu ze inorretzeolako gradan, ez zelako inorreoten, bakarrik epailea eta 18 urtein arte gurasok eta hola, eta behin jakarne eta atatako nahik ez.
Eta gero ja hasi ginen alde hortatik partidok batea jartzen, neskak, hola, bintzat aurretik jokatzeuna, atzetik jokatzeuna, bintzat gu eoteko, eta hola, egisa hona aldatzen nahi da, baina ez dakita etxuzuen, telebistan atealtzen nahi di eskuz, neskak, pelotan, masterkap, eta orduan, oan ja bai da jendea pixka gehiago jute, baina oan ja nola erretiet jutean, ni bilenen behintzat, inurra hondik etzan juten, bakarrik mundialetan daula. Haueto. Eta zure bizitzan palan edo pilotan, momentu txarrenak edo onenak? Hobena, 2008 Kuban munduko txapelketa irabazi genunen, orduan, izan da hobena. Eta gero txarrena pasanun, nik azkenen palan jokatzen nun ondo pasatzeko eta launak itxeko, eta mundial bateako laun batekin, izan nun horroze bat eta oso gaizki pasan nun momentu hortan, da hoxe izango litzeken etzeko txarrena. Eta zaila da pilotan aritzea? Ez, hori dena bezala praktikatzea da. Gustatze bazaizu gauz bat, netzako adibidez kantatzea oso zaila da, porque oso txarra nizelako, eta beste bat entzako izangoa, munduko gauzik errexin. Gustatze zaizuna praktikatzea dezunen azkenen praktikaken ikastea hori. Eta menagian dago pertsona baten bat nahi duena pilotan aritzen eta zer gomendatuko zenioke? Aurreneko nun batzen apuntatzeko, enteatzeko nun dauden pelota nahi duen eskuz, oain badaolako aukera, nahi duen palan o zertan, da enteatu nun dauden, da oain ja aukera asko daude gaina, eta bere kontu ibiltzeko. Eta bakizunez eskolan batean gaude, zer oroitzapen dituzu? Nik eskolako oso onak, egia esan, bastante ikasle ona ez osongo, baina izan nintzen da orduan nahiko errez juntzitza egiten, da laun arteare oso ona eta oso oroitzapen politi dauzketik eskolako egia esan. Eta DBH-ko lauko ikaslei zer izango zenioke? Gustatzen zaizuena, ez eoteko pentsatzen ikasiko eta hau futuro ona dauke, ikasiko eta hau futuro ona dauke. Gehien gustatze balimat zaizu, porque inorrez dago ezertako balio ez duna, mundu guzti balio zerbaitiako. Eta zerbait gustatzen bat zaizu, burrukaiteko igual dio, unibertsitate jun, ez jun, erdi mailako, igual dio zer ikasi, gustatzen zaizunagatik burrukaiteko. Eskerrik asko, etortzagatik. Hau izan da gure elkarrizketa, eskerrik asko Maite, eta orain Eroberriekin pasako gara. Kaixo dei, zer ekarri duzu gaur? Kaixo inigo, gaur Eroberri ikarrizkizut. Lehenengo Eroberria emakume batek 8 egun pasaitu bere makillaja kendu gabe, baina aurreko eguneko makillajea ez duen kentzen. Bigarren Eroberria ama batek bere alabari adoptazioan utzi zuen arazo ekonomikoak zituela. Eta 19 urte pasata gero, erabaki zuen Facebooketik bilatzea bere alaba. Eta perfilak ikusten doala aurkitzen zuen. Eta azkenek Eroberria, gizon bat, 169 urtekoa, esan zuen heriotza berataz aztu dela. Hau izan da gure gaurko saioa, eskerrik asko dei, eta besterik gabe hurrengo astera arte.